Urtebete pasatxo daramagu bidaia berezi bat egiten Gipuzkoan barrena. Bidaia Eibarren hasi genuen orain dela urtebete eta piku, 2016ko abenduan. Eta harrez geroztik Legazpin, Zumaian, Irunen, Tolosan eta Bergaran izan gara. Gaur bidaia horren 7. eskala edo parada egiten dugu, momentuz azkena, eta Beasainen da oraingoan. Bidaia berezi bat da. Berezia da Gipuzkoaren industriaren iraganetik etorkizunera eramaten gaituelako. Eta dakizuenez, industriak gure lurralde honetan, Gipuzkoan, pisu eta zeresan handia daukalako. El medio de transporte que hemos escogido para realizar este viaje tan especial es un transporte que hemos bautizado con el nombre de Gipuzkoan Eginak, hecho en Gipuzkoa, fabricado en Gipuzkoa, un made in Gipuzkoa. Y se trata de una serie de audiovisuales y coloquios, como el de hoy, que pretenden recoger la importante historia de nuestra industria a través de sus protagonistas. Y esos protagonistas son tres: los lugares, las ideas y, cómo no, las personas. Protagonistak esaten nuen bezala hiru dira bidaia honetako protagonistak: tokiak, ideiak eta pertsonak. Zeintzu dira bidaian ezagutzen ari garen tokiak? Gure lurraldearen historia industrialean ikur izan diren herriak eta eskualdeak. Ideiak berriz, Made in Gipuzkoa kalitatezko etiketari mamia ematen dioten produktuak eta berrikuntzak dira. Eta hirugarren protagonistak nola ez, pertsonak. Gipuzkoan Eginak seriea omenaldi bat eta sostengu puntu bat izan nahi du gure ekintzaileentzako, gure enpresa emakume eta gizonentzako, eta gure artean bizi diren pertsona berritzaile guztientzako. Izan ere haien ametsei esker, zuen ametsei esker, gure lurralde honen industriaren bihotzak bizirik jarraitzen du, eta bihotz horren taupadak gure herri eta hirien ongizatearen motorra dira. Industria oso garrantzitsua da gure lurraldean. El viaje, que como he dicho comenzó en Eibar en diciembre de 2016, elige hoy un lugar muy especial para esta escala, Beasain. Un lugar que suena a empresa, a cultura del trabajo y todo un símbolo de nuestra industria, cuya trayectoria ocupa una de las principales páginas del prestigioso tejido empresarial de Gipuzkoa. Hemen, Beasainen, egunero, amesten duten pertsona asko dira. Amets horiek errealitate bihurtzeko, egunero oso gogor, lan egiten duten pertsonak daude. Eta hemen, egunero jaiotzen dira gure industriaren historia idatziko duten ekimen eta ideiak. Haiengatik, pertsona guzti horiengatik, zuengatik, Beasaingo bizilagun guztiengatik, geldialdi bat egiten ari gara gaur Gipuzkoan Eginak izeneko bidaia berezi honetan. Geroxeago ezagutuko ditugu gaurko protagonistak eta orain disfrutatu bidaia. Zuekin Gipuzkoan Eginak Beasain. Kaixo denoi, Ane Ventureira naiz. 18 urte ditut, eta fabrikazio mekanikoko diseinuko ikaslea naiz Goierri eskolan. Baina guztiaren gainetik, Beasaindarra naiz! Harrotasunez diot hau. Galdetzen didaten bakoitzean pentsatzen baitut zorte handiko pertsona naizela horrelako herri berezi batean jaiotzeagatik. Mundu mailan ezaguna da. Zergatik eta bere industriaren garrantziagatik. Sortu zenetik, orain hainbat mende, aurrera egiteko aukera guztiak aprobetxatzen jakin izan du. Beasain da nire herria eta ziur naiz ezaguna egingo zaizuela. Nire afiziorik gustukoena margotzea da. Eta hori nire aitari zor diot. Berak sartu zidan pinturarako grina, eta berarekin banatzen dut pasio hau. Horretaz baliatuz, nire ingurua margotuko dut. Goazen ikertzera! Lehenik eta behin, Igartzako monumentu multzora gonbidatu nahi zaituztet. Hau baita gure historiaren abiapuntu eta Beasaingo lehen lantegi handia. 16. mendean eraiki zen, eta irudimen pixka batekin, gaur, oraindik Erdi Arora garraiatu gaitzake. Dana hementxe hasi zela diot, hemen biltzen baitziren errota, urdinola eta azpiegitura hidrauliko garrantzitsu bat. Egiaz, Igartzako olagizonen ondorengoek sortu zuten Fábrica de Hierro San Martín, gerora CAF izango zena. Fabrika handiaz ari garela, goazen bertako enpresarik nabarmenenetakoaz gehien dakien lagun batekin tartetxo bat egotera. Martin Garziak urte asko daramatza Beasaingo industriaren historia aztertzen. Soy Martín García Garmendia, nacido en Beasain hace 74 años. Os tengo que decir que yo también trabajé en CAF 10 años, concretamente en el antiguo laboratorio de CAF. Mi padre también, cuando vino de Navarra, cuando vino a Beasain, vino a trabajar a CAF de electricista. Estamos hablando ya de primeros del siglo XX. Un grupo de jubilados y hemos hecho una agrupación que se llama Lemniscata, que damos la oportunidad a todas las empresas punteras de la comarca todos los años de mostrar su producto y de mostrar cómo de alguna manera están situadas en este mundo tan globalizado que nos han obligado a estar. Creemos que la comarca del Goierri debe saber qué empresas tiene en su territorio, y a qué se dedican y cómo están situadas en la globalización actual. De CAF hay que decir que es la decana de las empresas de la comarca. La trayectoria de CAF está ligada a los pueblos que la rodean, de alguna manera. Si la CAF crecía, la demografía crecía, el urbanismo crecía, la economía crecía, todo se hacía más grande. En cuanto a la CAF de hoy en día, lo que se puede decir que CAF es la referencia de todas las empresas que en este momento están en la comarca del Goierri. Y con eso creo que está puntualizado todo. Una de las particularidades de CAF es sin duda su capacidad para sortear obstáculos. La CAF está sorteando obstáculos desde principios del siglo XX. En la actualidad yo creo que sigue teniendo la misma virtud y ahora con mayor razón por una particularidad muy especial, y es que ahora todo transcurre con mucha más velocidad y los problemas lógicamente se multiplican en mucho menos tiempo. Entonces esa capacidad de supervivencia creo que la sigue teniendo. Nadie sabe a dónde se dirigen actualmente las empresas por la capacidad que hay para transformar todo en breve espacio de tiempo. La CAF, a mí se me ocurre ahora haciendo ciencia ficción, que igual dentro de 30 años está fabricando helicópteros, ¿por qué no? Hay una cosa muy importante para que la razón social de CAF siga en Beasain, y es el modelo de sociedad que tiene CAF actualmente, en que hay una participación social. Esa es una solución para las pequeñas empresas de la comarca. El famoso tejido industrial que tiene Beasain, todo eso también hay que ligarlo a CAF. Si nos fijamos bien, hacia mediados del siglo XX, 1960, prácticamente en los inicios de la segunda mitad del siglo XX, hay muchas empresas auxiliares alrededor de CAF y la mayoría de todos sus responsables aprendieron su oficio, se hicieron técnicos, fundaron la empresa, se hicieron emprendedores, partiendo de CAF todos. Y creo que todavía queda bastante de eso en las empresas que siguen siendo, digamos, punteras en Beasain. Hay un montón de empresas que la gente de la calle no sabe verdaderamente qué producto tiene y son líderes o colíderes en la globalización actual. Es necesario que se sepa el esfuerzo que han hecho todas las partes para que esas empresas estén donde estén, para que verdaderamente la gente se sienta identificada con todas ellas, como creo que se sienten. Concretamente, la comarca del Goierri, yo creo que está muy preparada para los retos que les presenta el futuro industrial. En Goierri tenemos una cosa muy importante también, es la actual escuela del Goierri, creada por distintas empresas del Goierri, pero dirigida por dos personas de CAF. Gauza ugari dakizki Martinek. Zein garrantzitsua den nondik gatozen ezagutzea, nora goazen jakiteko. Oria ibaia eta trenbidea dira inguru honi goitik behera zeharkatuz eta elikatuz bizitza ematen diotenak. Bai orain, baita antzinaroan ere, herriaren sorreran eta bilakaeran berebiziko garrantzia izan baitute batak zein besteak. Beasain, ez zen gaur egun dena izango bitako bat falta izan balitz. Eta trenbideari jarraituz, nere hurrengo geltokira iritsiko naiz. Oso gurea, oso bertakoa dan enpresa bat ezagutzera noa, Guerra Hermanos. Bertan, Garbiñe Gerrarekin gelditu naiz eta abizena entzunda, belaunaldi berrik ondorengotza hartu dutela esango nuke. Ea berak zer dioen. Garbiñe Gerra naiz, GH enpresako marketing arduraduna eta GH-ko tailerrean aurkitzen gara, GH-ko bihotz bihotzean. Iaz 60 urte bete genituen eta gure filosofia berdin-berdina da. Garai berrietara egokitu gara eta merkatu desberdinetara iritsi gara, baina berdinak segitzen dugu izaten. Gure gurasoek sortutako proiektu bat da. Beraiek ziren Ormaiztiko famili pobre-pobre bat, eta nahi zuten bere kabuz zerbait egin. Ez zekiten zer, baina argi zeuketen zerbait nahi zutela egin, bere kabuz. Ezin dugu hori ahaztu, asko zor diegu eta beraiei esker gaude gaur guk hemen. Familia enpresa izatea, guretzat oso garrantzitsua da. Orain desberdin ikusten da, orain dela urte batzuk, ikusten zen enpresa familiarra, behar bada, gaitasun gabekoa edo profesionaltasun gabekoa, baina orain ikusten dugu, kanpo ateratzen zarenean eta bezeroek, eta ikusten dugu erakargia egiten zaietela nola guk gure erabaki propioak hartzen ditugun eta nola gure proiektua proiektu independiente bat dela, ez? Eta hori balio handikoa da eta konturatu gea, bezeroentzako eta laguntzaileentzako balio handia dela. Nire ustez, beasaindarrok, definitzen gaitu ekintzaile izatea. Eta ere pertsonarekiko eta, gizartearekiko daukagun, konpromisoa. Uste dut jende ausarta izan garela, konplexu eta beldur gabe atera gea mundura, merkatu desberdinak, eskuratzea, ez da? Egia da, gure ezberdintasuna dela guk, produktu propioa daukagula, eta hori abantaila handia izan da eta lagungarria izan da guretzako. Goierrin, ekintzaile grina hori, bere unibertso sozialean dago, eta uste dut bai Beasainen eta bai inguruko herrietan hori nabarmena dela. Bai Beasainen, bai Euskal Herri osoan, gauzak egiteko era badago. Ez okerragoa, ez, hobeagoa, baina gure era propioa, ez da? Eta nik uste dut hori balio badela eta, joaten garen lekuetara eraman behar dugula. Hemen gure inguruan, ekintzaile grina eta konpromisoa uste dut, pixkat berezi egiten gaituela. Hala eta guztiz ere orain egoera ez da berdina, elementu berri batzuk daude, hau da berrikuntza, globalizazioa eta, bezeroari zerbitzeko bokazioa. Goierri Valleyren parte gara eta guk hori aukera, bikaina ikusten dugu. Batez ere lankideentzako. Lankidetza bai, enpresa traktore artean eta bai ere azpikontratatu gisa, tailer eta enpresa txikiek egiten dutenentzako. Eta gero ere guk, lagundu dezakegu enpresa txiki hauei kanpora ateratzea gure esperientziarekin eta hori derrigorrezkoa izan behar da guztientzako, merkatuan jarraitzeko. Etorkizunean, bezeroaren ondoan egotea funtsezkoa dela eta ardatza zerbitzuan dagoela ulertzen duten enpresak, jarraituko dute mundu lehiakor honetan. Guk argi daukagu, bezeroa jarri behar dugula gure ardura guztien artean. Niretzat, etorkizuna dago gazte jendean. Nik asko sinesten dut, beste mentalidade berri bat, daukate, oso ausartak dira, oso trebeak, asko dakite eta, bihotzez egiten dituzte gauzak. Nik uste dut, ikusten gaituztela leialak eta nobleak. Gu beti, aurpegi garbiarekin joaten gea eta gauzak diren bezala esaten ditugu. Eta nik uste dut hori, iristen dela. Eta gu kanpo ateratzen garenean, kontatzen ditugu gauzak diren bezala eta benetazkoak izate hori balio badela. Uste dut maila altuko estandarra daukagula Beasainen eta edozein premiak erantzuteko modukoa. Leku zoragarria da. Nork esango luke Beasaingo enpresa bat mundu mailako jasogailuen sektorean garrantzitsuenetako bat izatera iritsiko zela. Azken bisita egin aurretik, San Martinen estatuai agur bat zor diogu. Beasaingo patroia dugu, eta bere omenez urtero festak ospatzen ditugu. Inera noa orain, ekintzailea izan den eta garaikidea izaten jakin izan duen Beasaingo enpresa batera. Urteak daramatzate haize energiaren alde apustu egiten, sektore garrantzitsu batean bihurtu aurretik ere. Ba, ni naiz Mikel Arrizabalaga, INEko CEOa. INE se fundó el año 74, en una época complicada, había una crisis importante. Posterior, INE fue creciendo y afianzándose en el mercado tradicional suyo Y en el año 95 vimos una oportunidad, era un sector pionero entonces, que era la entrada en el sector eólico. Tenemos filiales en Estados Unidos, en Brasil, en China y en India, y todo esto ha sido motivado en gran medida por la introducción en ese sector eólico. Una de las cosas que define a las empresas de Guipúzcoa en general y del Goierri en particular es que somos en la gran mayoría empresas familiares. Y yo diría que dentro de las empresas familiares, lo que más distingue a ellas es, entre otras cosas, la visión a largo plazo, la implicación y la especial motivación y compromiso de los miembros de la familia, con lo cual no somos empresas que miramos solamente al corto plazo, miramos más allá de eso. Queremos que preservar el futuro de la empresa y que las siguientes generaciones sigan trabajando también en la misma. Esta tradición industrial y estos valores que tenemos aquí, como puede ser el emprendizaje, la cultura del esfuerzo, la disciplina, la satisfacción por el trabajo bien hecho, etcétera, son valores que son fundamentales para competir en el mercado global. Yo creo que igual ha habido años en los cuales esos valores quizás se hayan perdido en alguna medida, pero yo creo que se están recuperando. Yo veo a la juventud actual con muchas ganas y con mucho entusiasmo. Guipúzcoa tiene una manera especial de hacer las cosas porque yo creo que nos define nuestro carácter discreto y reservado, renta per cápita, PIB per cápita, etcétera, que estamos en las primeras posiciones a nivel estatal, pero igual nos falta en alguna medida creérnoslo un poquito más. Goierri que tiene de bueno esa diversificación industrial de todo tipo de productos, de tal manera que, digamos que está un poco más a resguardo de posibles crisis cíclicas y tal. Seguimos viviendo en Beasain, pero hemos salido mucho de Beasain, porque el mundo es muy grande. Y si, como nosotros, somos proveedores globales de clientes globales, no tienes otra opción que salir y mucho de Beasain. Nuestra filosofía es un poco lo de sustraiak eta hegoak. Es decir, hemengo gea, hemen bizi gea, gure enpresak, hemen dare, erabakiak hemen hartzen dira, eta, baino lehiatzen dugun munduan zehar eta gari irekita, mundu guztiari, ez da? Aquí no tenemos más. Tenemos lo que tenemos, que es la industria, y que es lo que tenemos que preservar para nosotros, que ya es presente, y para las siguientes generaciones que vienen también. ¿Y cómo? Pues colaborando entre nosotros y demás. Nosotros damos al mundo, primero un buen producto, entendemos un producto de calidad, un servicio excelente, un trabajo bien hecho. Tenemos una zona en la cual además, hay un tejido industrial importante en el cual no solamente es un tipo de producto, hay diversos proveedores. Y damos también que, por ejemplo, cuando nos visitan, les gusta como somos. Les gusta que tenemos una personalidad propia, les gusta cuando les llevamos de sidrería o cuando vamos de pinchos y tal, y eso también de alguna manera les gusta ver, les gusta participar. Tienes que hacer las cosas de diferente manera, tienes que invertir mucho más en I más D más I, tienes que dar un valor añadido al cliente que la competencia quizás no pueda dar. En costes no puedes competir con muchos competidores, tienes que dar algo más y para eso es fundamental la inversión en I+D. Aquí nos conocemos todos, o prácticamente todos, y bueno, no tenemos otra cosa, como decíamos antes, ¿no? Esto aquí lo que tenemos es la industria. Somos una comarca de tradición enormemente industrial, el peso es del 50%, como decía antes, en el PIB, y es lo que tenemos y lo que tenemos que preservar, no hay otra, y hay que hacerlo bien, y hay que competir a nivel mundial, y es lo que estamos haciendo. Al final no hay que olvidar que las que generan la riqueza y el trabajo son las empresas. Y las empresas, para que generen riqueza y empleo, necesitan unas condiciones adecuadas. Estabilidad, es seguridad jurídica, una política industrial clara. En este momento tenemos retos enormes de industria 4.0, digitalización de procesos, de productos, etcétera, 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 que realmente apoyen a lo que es inversión en I+D, que es fundamental, que es el futuro, y que en definitiva creen las condiciones para que las empresas hagamos nuestro trabajo. La empresa no es un ente abstracto, la empresa es una organización que está compuesta por empleados, trabajadores, dirección, accionistas, etcétera, y que nos interesa a todas las partes que la empresa vaya bien en beneficio de todos. Uste bezala, etorkizun zena duen jendez inguraturik nago. Beasainen egin dugun bidaia hau gure historian zehar egindako bidaia izan da. Ziurrenik etorkizunean balioko didan bidaia. Inguruaz nuen nire ikuspuntua aldatu baitit. Gauzak askoz hobeto ulertzen ditut. Zergatik den gure industria mundu mailan ezaguna, edota zergatik Goierri Eskola den hain eragile garrantzitsua bai hemen eta baita inguruko enpresetan. Ekin, berritu, lagundu, gure bizi kalitatea hobea izan dadin. Bada zerbait gure industrian, gure bailaran, gure herrian, lan egitera bultzatzen gaituena. Industria ekonomiaren eta ongizate mailaren motore bihurtzen duena. Mundu ireki batean, erronka berriei aurre egiten laguntzen diguna. Gure DNAn zerbait badaramagula uste dut. Mariren leizezuloa ere Murumendin dago. Eta nork daki, agian bere presentziak zer esanik du horretan. Murumendi bertatik esango dizuet agur. Nork daki, agian hurrengo geltoki batean elkar ikusiko dugu. Bueno, hortxe Gipuzkoan eginak Beasain erreportajea oso oso ederra benetan. Eta orain erreportajeko protagonistak ezagutuko ditugu eta gainera, bueno, hona gerturatzeko eskatuko dizuet bai. Lehenik eta behin Ane Ventureira, bera izan da Beasaindik egindako ibilaldi industrialetik eraman gaituen ikaslea, gaztea. Ane, aurrera. Txalo bat berarentzako, mesedez, eta gainontzeko protagonista jarri hemen, Ane. Gainontzekoak ere bai, Martin García, mesedez, Mikel Arrizabalaga, bai, atzean jarri, ponte atrás, por favor. Mikel, kaixo, aurrera, ongi etorri, atzean jarri, mesedez. Eta Garbiñe Guerra, txalo bat. Kaixo, Garbiñe. Hartu hementxe. Bueno, hementxe dira protagonista, zurekin jarriko naiz, Ane. Bueno, a ber, bai, entzuten da, oraingoan? Bai, ondo entzuten da? Hartu mikrofonoa. Bueno, ongi etorriak denak. Eskerrik asko. Ze moduz, Ane? Ondo. Ondo? Ondo ikusi zara? Bueno, bai. Bai? Ez zeneukan bideoa ikusita gainera? Ez, ez. Beraz, orain primizia izan bai. da. Aha. Eta oso ondo, oso polita iruditzen zait. Iruditu zaizu polita. Bai. Aha. Ze moduz pintura klaseak eta? Bueno, ondo, ondo. Gaur jai. Bai, bai. Beno, Ane, zer da gehien harritu zaituena Beasaingo industria hauetan, bisita egiten ibili zarenean? Ba, nere ustez, nahiz eta, osea, ikusi dut, nahiz eta enpresa guztik, osea, bakoitza gauza baten aritzen dan, ba, harritu ditena da, azkenen danak amankomunen zeo zer daukiela, dala, ba, gure herrie aurrera atatzea eta garatzen saiatzea, eta Hoi, nere ustez, hoi da. Azkenen denak enpresa guztik elkarlanen ibiltzen diela, ba, helburu berdine lortu ahal izateko, dala Beasain aurrea ematea. Ezagutzen zenituen lehendikan? Behintzat izenak... Bai, oi bai. Oi bai. Izenak bai. Barrutikan nola egon nintzenen nola enpresak ikusten ez, baino aurretikan ezagutzen nituen bai. Esperientzia honen ondoren, ez dakit, agian argiago ikusten duzu zure ibilbide profesionala noruntz bideratu, edo oraindik hori esatea gehiegi da? Orain ikasten ari zara, ez da? Bai, oraindikan nahiko zaila ikuste dut. Ze aukera asko dare eta azkenen, ba, inoiz ez dakizu nondikan joan behartzean, baino nire ustez, ba, oi, industrian zerikusia dauken zeo ze, ba, gustuko litzaiake. Aipatu duzu bideoan zer ikasten ari zaren, ez da? Bai. Mekanika. Fabrikazio mekanikoko diseinue. Gustatuko litzaizuke etorkizunean hemen Beasainen lanean geratzea? Bai. Edo bai? Ze ba ez. Igual aukera baldin baduket, ba, atzerria joango nintzeke, baino hoi baita depende. Igual urte batzuk atzerrian, pixkat ezagutu kanpoa eta gero etxera bueltatu. Bai, hoi da. Hori plan ona izan daiteke. Bai, ondo egongo zan. Oso ondo. Eskerrik asko, Ane? Bai, zuri. Txalo bat berarentzako. Oso ondo egin duzu. Eskerrik. Ia, Garbiñe, zuretzako mikrofonoa. Jarriko naiz hemen, nik uste hobeto horrela, eh? Oso ondo, kamararentzako ere hobeto horrela grabatzeko, ezta? Oso ondo. Bueno, esan beharra dago gurekin ere atzerria joan daitekela, eh? Noski, noski. Badakizu, Aukera hori Ane. badaukazu. Oso ondo. Ba, gaurko solasaldi honetan, Garbiñe Gerrak, inor baino hobeto ordezkatzen du Goierriko enpresa belaunaldi berria. Izan ere, berak hartu du eskualdean oso garrantzitsua den industria saga baten lekukoa, hala esan dezakegu, ezta? GH enpresako komunikazio zuzendaria da, enpresa familiarra, bideoan ikusi ahal izan dugun bezala, eta honezkero instituzio bat, zer esan duzun bezala, iaz 60 urte bete zenituzten, ezta? Hori da, hori, lehengo urtean bai. Nola ikusi zara zu bideoan, Garbiñe? Ba, ondo, bai, Ondo? ez nintzen gogoratzen horren azkar hitz egiten nuela, baina, bueno, esan dut, bai, bai, azkar. Baina ondo, ondo, oso ondo, bai. Oso ondo. Bueno, esan dugunez, G H-ko komunikazio zuzendaria zara, ardura handiko, lana da sektorearen aurrean, ba, enpresaren eta enpresak sortzen dituen produktuak aurkezteko, momentuan, ezta? Komunikazio ardura hori. Nola bizi duzu ardura hori familia oso baten obraren komunikazioarena hain zuzen? Nola daramazu egunerokotasunean, zure lanbide hori? Bueno, niretzat da, responsabilidade handia eta, bueno, ardura handi bat, baino oso, bueno, ilusio handikin, bizi dut eta, bueno, niretzat, aukera paregabea da hori egin ahal izatea. Bai. Zenbat jende zaudete departamentuan, komunikazio departamentuan, bakarrik zaude edo? Bai, ni nago. Zu zaude, zu zara jefea orduan. Lankide izugarriak ditut eta, bueno, beti, bueno, asko laguntzen didate eta, bueno, beti, bueno, ekipoan lan egiten dugu azkenean, ez? duzue. Batzutan batzuekin, beste batzutan beste batzuekin, baina bai, asko ikasten beti egunero, bai. Garbiñe, enpresa sortu zutenek, bete zuten euren eginbeharra, ezta? Lau anaiek sortu zuten GH enpresa. Zer uste duzu tokatzen zaizuela orain zuei, enpresako belaunaldi gazteei, zein da orain, helburu nagusia? Bueno, beraiek izan ziren, oso ausartak eta trebeak, ez? Eta langileak. Orduan, bueno, guk egin behar duguna da, zintzo hori segi, ez? Ausartak segi izaten, bueno, enpresa familiarra ja, eta horri esker, dezisioak eta guk hartzen ditugu, ez? Eta horrek, laguntzen gaitu gu izatea hemen eta kanpon. Orduan, gure responsabilitatea da, beraiek egin zuten hori errespetatzea, eta igual espiritu hori eta, karakter hori, aurrera botatzea, eta, nire ustez oraingo gazte jendea eta orain datorren jendea ere bai espiritu hori dauka eta dakar, osea, que egingo dugu. Zu esperantza baduzu, ez? Ni bai, handia. Bai, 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 handia. Anerengan eta Ane bezalako gazteengan. Noski baietz. Oso ondo. Beasain izena mundu osora eramaten duzue, G H-ek nazioartean presentzia zabala daukalako. Uste duzu hemengoa izatea, Made in Gipuzkoa horren parte izateak, plus bat dela hemendik kanpo? Horri buruz ere zerbait komentatzen zenuen reportajean. Jendeak, kanpotarrek, atzerritarrek, atzerriko enpresek ezagutzen dute Made in Gipuzkoa hori. Bai, bueno, Orain gehiago ere bai, ja, bueno, Donostia eta oso famatua da egiten, eta bueno, leku hauek ere bai. Bueno, industria beti oso indartsua izan da, baina gure izateko era hoi da, ba, zintzotasun hori, o, bueno, gauza garbi esatea, ba hori dira balio unibertsalak dira azkenean. Orduan hori daukagu eta hori leku guztietan ulertzen da. Orduan erreztu egiten dizu erlazioak, negoziatzea, gauzak egitea, garbia izatea, bai hemen, bai Tailandin, bai Estatu Batuetan, balio bada, eta guk ez dakigu beste era batean egiten gauzak, horregatik, bai, osea, erakarri egiten zaie eta da, ba, definizio bat bezala, ez? Eta funtzionatzen du gainera. Bai. Oso ondo. Bai. Mila esker, Garbiñe. Eskerrik asko zuri. Txalo bat Garbiñerentzako. Mila esker. Pasatu iozu mesedez mikroa Mikeli. Hola Mikel, ¿qué tal? Bien, Ongi? muy bien, bai, ondo, oso ondo. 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 Nola ikusi zara bideoan? ¿Cómo te has visto en el vídeo, Mikel? Nahiko Bien. ondo ikusi naiz. Bueno, Bai. ba, ahotsa igual pixka bat arraroa eta abar, baina bueno, ondo, nahiko ondo. Ez zen lehenengo aldia izango agian, ezta? Ez, tokatzen zait. Tokatzen zaizu. Bai, bai. Kamara aurrean gauzak esan beharra edo oso ondo. Mikel, podemos afirmar que INE es otra empresa familiar y es una empresa muy innovadora y de alguna manera también visionaria, porque hace años, antes de convertirse en un sector clave, vosotros ya os metisteis en el mundo de las renovables, ¿verdad? Sí. Pues sí, efectivamente, nosotros fuimos pioneros. Nosotros nacimos el año 74 como una empresa de automatización industrial. Así, acércate un poquito, así mejor. Entonces, en aquella época nos dirigíamos, digamos, a los sectores industriales tradicionales, ¿no? Y fuimos creciendo, los primeros años fueron duros, fuimos creciendo en esos sectores industriales. Y en el año, yo creo que fue el año 95, vimos una oportunidad de negocio importante en un sector eólico que era incipiente en aquel momento. Y profundizamos y entramos de lleno allí. Captamos varios clientes, entre otros el cliente estrella en aquel momento fue Gamesa. Y eso nos permitió dar un salto cualitativo muy importante e iniciar nuestro proceso de internacionalización y crecer mucho. Y en este momento, el peso que tiene el sector en nuestro grupo total, tenemos dos divisiones, la industrial y la eólica, el peso que tiene, como decía, es muy importante. ¿Crees que los industriales de hoy en día son conscientes de los nuevos campos en los que hace falta trabajar? ¿Hay conocimiento sobre esa necesidad? Yo creo que en general sí, yo creo que en general hay una conciencia de que hay que hacer cosas diferentes, de que no se pueden seguir haciendo siempre las mismas cosas. Creo que es fundamental en ese sentido lo que es la inversión, el apoyo a la I más D más I. Yo creo que otra vez está saliendo gente emprendedora, se están apoyando las startups y demás. Y yo creo que en ese sentido hay otra concienciación y otra mentalidad que igual antes no existía. Parece que además los tiros tienen que ir por ahí en todos los sentidos, un apoyo en general de toda la sociedad, de las instituciones, formación, en fin, yo creo que el camino tiene que ir por ahí. ¿Y crees que comunicamos bien ese saber hacer ¿Te que refieres? tenemos y que decimos que tenemos, además, ¿no? Si comunicamos bien al exterior, si sabemos vendernos. Sabemos, en Guipúzcoa te Sí, refieres? En sí. Guipúzcoa y en el Goierri en concreto, Sí, ¿no? sí. Bueno, igual yo creo que la asignatura un poco pendiente que podemos tener en Guipúzcoa y en el Goierri también, es un poco que somos quizás hasta demasiado discretos. Igual en algún momento nos falta creérnoslos un poco más. Pero bueno, algo debemos de hacer bien, porque todos los índices y tasas de paro, etcétera, pues en ese sentido estamos en las tasas y en los mejores índices a nivel estatal, ¿no? Con lo cual yo creo que, bueno, mejorando alguna cuestión de creérnoslos más y tal, pero no lo estamos haciendo mal, yo creo que lo estamos haciendo bien. Bueno. ¿Y el futuro? ¿Cómo lo ves aquí en El Beasain? futuro, en De la Beasain. Sí, en Beasain. Pues el O en la futuro, comarca. En la comarca, en Guipúzcoa y en la comarca. Más Goierri, Pues yo vamos a creo dejar. que lo estamos haciendo bien, lo que pasa que lo que no podemos es dormirnos, porque los retos de futuro son enormes, enormes. Todo lo que es la transformación digital, la industria 4.0, el tema de los cambios que cada vez son más rápidos y más fuertes, es fundamental la capacidad de adaptación al cambio. Yo creo que, bueno, yo creo que Sí que tenemos los mimbres y lo estamos haciendo bien, pero bueno, no nos podemos dormir y tenemos que afrontar esos retos que son importantes. Sí. Comentabas también que los clientes extranjeros que quizá se acercan aquí, ¿no? Pues a estar con vosotros, los clientes potenciales, también les gusta la tierra, ¿no? Les gusta todo, sí, yo todo creo los pinchos, las sidrerías. Sí. Precisamente ahora estamos en época de Sí, yo creo sidrería. que es importante tener una personalidad propia y hacer las cosas de otra manera. Yo creo que eso es un factor de competitividad en este mundo global. Cuando vienen aquí los clientes y demás y nos visitan, aparte de ver que hacemos bien las cosas, nuestros productos y los servicios de cada empresa y demás, les gusta también, ver cómo somos. Les gusta ir a una sidrería con nosotros, les gusta ver ese tipo de cosas diferentes que allí no hay, les gusta ir a tomar unos pinchos y unos vinos a la parte vieja. No sé, yo creo que aprecian también ese valor diferencial que tenemos aquí, esa cultura propia y esa personalidad propia. Pienso que es un factor de competitividad en este mundo global. O sea, que eso también lo hacemos bien. Yo creo que sí, sustraiak y hegoak, que decimos nosotros. Muy bien. Raíces aquí en nuestra tierra, pero abiertos al mundo y con las alas para ver más cosas. Muy bien, muchas gracias, Mikel. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eskerrik asko. Txalo bat Mikelentzako. Eskerrik asko. Bueno, y vamos con el último protagonista. Aquí tenemos a Martín García. Hola, Martín, bienvenido. Kaixo. ¿Qué tal? bien? Oso ondo. Oso ondo? Ondo ikusi zara bideoan? Bai, bai, bai. Ondo ikusi zara? ¿Te ha gustado la experiencia de participar? Me ha gustado, pero faltaba una cosa, que nos maquillaríais un poquito. Así nos quitáis unos años. Te hemos visto con chapela, ahora sin chapela, que es todavía más... Efectivamente. Estás muy guapo. Muy bien, eskerrik Muy bien. asko. Martín, tú vienes en calidad de conocedor de la historia de la CAF. Sí. Pero además podrías contarnos muchas cosas, ¿no?, de la industria, de la historia industrial de Beasain. Cuéntanos a qué se debe esa curiosidad. Mía. Tuya, personal. Bueno, yo llevo en esto aproximadamente 20 años. Llevo, y siempre me ha gustado la historia local, mucho, pero no solamente la historia industrial, sino también todo tipo de historia, ¿no? Lo que pasa que la historia de CAF, concretamente, os lo voy a explicar. Hará cosa de 4 años encontramos un fondo fotográfico en el Museo Vasco del Ferrocarril de Azpeitia, que de alguna manera me abrió todavía más la visión de CAF, en el sentido de que aparecieron alrededor de 125 fotografías inéditas. Algunas hemos visto aquí, ¿eh? Y hemos visto una que la gente no se habrá dado cuenta, muy bonita, que ponía AH1, AH2. Son los dos altos hornos primeros de Guipúzcoa que se instalaron en el mismo sitio donde está CAF hoy. Cosa curiosa. Vaya descubrimiento, ¿no? Encontrarse con ese legado, ¿no? Efectivamente, efectivamente, sí. Lo tenía Juanjo Laizola, lo tenía, pero no sabía discernir la importancia de las fotografías porque no, de la historia de Beasain no conocía mucho, ¿no? Y me llamó, y estuvimos allí, y estuvimos viendo, y efectivamente eran 125 fotografías inéditas de la construcción de la Sociedad Española de Construcciones Metálicas, que es el embrión de la actual CAF. ¿Eh? O sea, que eso todavía te indujo todavía a que creciera, ¿no? Tu curiosidad. Sí, o que ya la traías. hicimos entre los dos un libro muy majo para CAF. Lo hicimos una versión para el Ayuntamiento de Ordizia, otra versión para el Ayuntamiento de Beasain y otra versión de regalo, digamos, para CAF, que por fin se decidió a entrar en el tema. Ya le costó, ¿eh? Ya le costó, Pero ya entró. vaya. Sí. Lo conseguisteis, Lo entonces. conseguimos. Muy bien. Además, nos has contado en el reportaje que perteneces a una organización, Lemniscata. Lemniscata, hay aquí unos 7 u 8 miembros. Hay Están aquí. ahí al fondo, les he visto ahora. Sí. Compañeros, entonces. Eso es, compañeros. Saludos sí. a todos. Y la misión de Lemniscata, entre otras, es la recuperación y la difusión de la historia industrial de Beasain, ¿verdad? No, divulgar la ciencia y la Divulgar tecnología, la sí. Vale. Lemniscata no es una organización de Beasain, es una organización del Goierri, una agrupación del Goierri. Vale. Que Están también Lazkao, está Lazkao, está Legorreta, está Ataun, está Beasain, está Ordizia. Nos reunimos los miércoles, una directiva que estamos desde hace 3 o 4 años, con algunas innovaciones, y de alguna manera programamos, las charlas que se dan, normalmente se dan en 2 fases. En Beasain las damos en el mes de diciembre y las damos en el mes de febrero. Y luego en el otoño solemos hacer charlas en Ordizia también. Organizamos las charlas de Ordizia. Aparte de que hacemos exposiciones que pasamos por los pueblos del Goierri, etcétera, etcétera. O sea, que tenemos bastante actividad. La divulgación de la ciencia, Ciencia y la tecnología. Y la tecnología de Goierri. Eso es. Bueno, es una labor importante. Todos los años le damos a una empresa de la comarca la posibilidad de montar una exposición y divulgar la empresa a la comarca. INE ya ha estado. Falta Guerra Hermanos, todavía no la hemos llamado, pero la llamaremos. Ya le he dicho a... Puedes aprovechar hoy para Ya le he dicho, hacer ya le he dicho. contactos. Me he adelantado, ya le he dicho. Muy ya bien. le he dicho, sí. Has amortizado bien Efectivamente, sí. el día, la cita de hoy. Exactamente, muy bien. Muy bien, Martín. Sí. ¿Y por qué crees que es tan importante que la gente conozca la historia de las empresas que le rodean? Pues lo ha dicho muy bien Mikel, es para conocer lo que tenemos, que verdaderamente no valoramos lo que tenemos. Yo creo que se ha dado un salto cualitativo en el último medio siglo se ha dado un salto enorme, enorme en este tema, porque antes la referencia sigue siendo CAF, ¿no? Pero actualmente hay empresas líderes en la comarca nuestra a nivel mundial y la mayoría de la gente de la calle no lo sabe. Y eso es importante divulgarlo y darlo a conocer. Y como ha dicho Mikel, creernos eso, de que tenemos aquí verdaderamente eso, ¿eh? Y eso hay que divulgarlo y saberlo. Y eso es lo que estamos intentando. Y eso es lo que estamos intentando hacer aquí también hoy. Exactamente, sí, Exactamente. sí. Bueno, está aquí Ane Ventureira, que es la que nos ha guiado durante el La viaje, guía. ¿no? La guía que os ha conocido gracias a este reportaje. Y ella tiene 18 años, todavía le queda, bueno, pues todo su futuro, ¿no? profesional. ¿Qué le diríais? Así, ¿qué mensaje clave le daríais cada uno de cara a ese futuro profesional? Euskeraz, erderaz, nahi duzuen bezala. Yo Martín. le hablaré en erderaz. Erderaz, Sí. dile, ¿qué le Pues yo le dirías? diría muy claro una cosa. Que sabe que está en la mejor zona del Estado para mí, el Goierri en este momento, y que se puede abrir perfectamente un futuro en el mismo sitio sin necesidad, en este momento, sin necesidad de salir fuera de aquí, que eso es muy importante. El no tener que emigrar, ¿no? Sí, sí, Para yo buscar creo en eso, efectivamente, que se puede, en este momento, con las empresas que hay y las posibilidades que hay, efectivamente se puede, en este momento, labrarse el porvenir aquí. Eso es lo que le digo. Bueno, Mikel. Estoy de acuerdo, ¿no? Que yo creo que al final... Se oye, ¿no? ¿Se oye? Sí, Sí. ¿se oye? Sí. Que lo importante es que yo creo que estamos en una zona en la cual va a tener Acércate un poquito, oportunidades. sí, así. Sí. Va a tener oportunidades y si ella quiere y se forma bien, va a estar en su mano. Lo importante yo creo que en todo esto es que el futuro nuestro en general, de la comarca, de nuestro país y de las personas que componemos este país, yo creo que está en nuestras manos. Si queremos, lo conseguiremos seguro. Y ella, no tengo ninguna duda de que sí. Sí. Bueno, creo que te hemos oído. Tengo que repetir otra vez. Se ha entendido porque, bueno, tampoco es tan grande el espacio, quizá. Sí. Aitu da, aitu da. Hartu da, oso ondo. Aitu da, bai. Aditu da. Bueno, ba, ba, Oso ondo, eskerrik asko, hori esan. Mikel, argi eta garbi. Ane, zuk entzun duzu, ezta? Zu zara interesatuena. Garbiñe orain, Garbiñe, zer esango zenioke Aneri? Bueno, nik esango nioke, bueno, lehenengo ba, beak aukeratzea, beak gehiena gustatzen zaiona, o pasioa sortzen zaion hori, hori da garrantzitsuena. Eta erabaki hori hartu ondoren, bueno, hemen dauzkazu aukera enpresa oso politek, esan dugun bezala, erabakiak ere enpresa hauetan hartzen dienak, eta abentura polit bat nahi baldin baduzu bizi, edozeinetan egin dezakezu. Kanpo ateratzeko aukera daukazu, askoekin, hemen egoteko aukera, eta printzipioz, pasio hori bilatu, eta gero abentura bizitzeko aukera, enpresak dituzu aukeran hemen. Hoi da. Oso ondo. Ane, zerbait esan nahi duzu, zerbait gehiago amaitzeko? Bueno, nik uste, arrazoia daukiela, ze azkenen Martinek esan duen bezala, ba, orain garen, Goierrin da, ba, estatuko toki garrantzitsuenetako bat enpresa mailan eta industri mailan, eta hoi da, atzerri atea gabe, ba, ahal deula lasai asko hemen, ba, lana lortu eta hemen gure etorkizuna eraiki. Hori gustatuko litzaizuke, zu ikusten zea hemen orduan, ezta? Bai, ze ba ez. Oso ondo. Eskerrik asko, Ane, eskerrik asko, Garbiñe, Martin, Mikel, txalo bat beraientzako. Mila esker. Beno, ba, gutxinaka iristen ari gara gaurko ekitalditxo honen amaierara. Ezagutu ditugu erreportajeko protagonistak. Eta orain, gaurkoan gure anfitrioi den Beasaingo alkateari emango diogu hitza. Aitor Aldasoro Iturbe. Txalo bat berarentzako, nahi duzunean. Bueno, esaten on, Anek aipatu do, bere ibilbideen, bideon azaldu don ibilbideen, ba, nun gauden, eta bueno, guretzat garrantzitsua da hemen tokatzen zaigu alkate hoi ere jendea ezkontzea. Eta ni jendea ezkontzen danen beti berdin esaten diet, Igartza zer dan kanpotik jendea etortzen da. Eta bueno, gure ondare materiala eta inmateriala eta hemen daola gure muine, ba, bueno, burdinola badirudi, gaur egun CAF dagoen tokira joan aurretik hemen hasi zala. Beraz, ba, industriaren muine, bai, eraikin ikuspegitik eta baita izaera ikuspegitik. Hemen ikusten dut aipatu diela klabe oso garrantzitsu batzuk, eta zerikusia daukena gure izaerarekin, bai? Eta gure izaera hori, ba, badirudi hemen hasi zela. Eta bueno, Beasainen sartzen zean tokitik sartzen zeala, industria dau. Eta berdin da, Salvatoretik sartzen baldin bazea, hor dauzkegu, ba, Ehun, Guerra Hermanos, eta bueno, beste hainbat enpresa, ba, Gasteiz aldetik baldin bazatoz, ba, Ine, Indar, beste ia guztiek kafe hartzen do, eta bueno, ba, ze esan, 60 bat enpresa ditu Beasainen, eta horietatik, ba, bueno, ba, bost, sei, traktorak die, hau da, langile asko dituztenak, produkto bat egiten dutenak, baina niretzat klabe importantetako bat hori da, ez da egongo enpresa bat, orain dala 10 urte egiten zon produktu bera egiten donik, gaur egun. Horrek zerbait esan nahi do, hemen aipatu da, aquí ya se ha hablado que, bueno, que hay que innovar, se habla de innovación, se habla de emprendizaje, y bueno, yo creo que para eso aquí por lo menos mimbres ya tenemos. Ya tenemos, aunque no creo que nos tengamos que dormir, efectivamente. Bueno, el ingenio es importante y para eso las ingenierías, yo creo que tienen que tomar un valor que por desgracia hoy en día no lo tienen. Y hay que decirlo, hoy en día hacer una ingeniería no te pide nota, porque no hay gente que quiere hacer ingeniería, o hay poca gente que quiere hacer ingeniería. Y eso hay que decirlo porque eso nos va a venir encima. Entonces yo sí creo que tenemos que trabajar también desde las empresas, ni qué decir desde lo público, para tener una enseñanza de nivel, empezando por la formación profesional y siguiendo por la ingeniería para dar de comer a las empresas que nos dan la calidad de vida que tenemos. Porque gente como Ane será, dentro de 10 años, dentro de 15 años, la que va a tirar de estas empresas. Entonces, bueno, yo pienso que es importante la labor que tenemos el conjunto de la sociedad. Porque yo calculo que en Beasain, entre las 60 empresas que hay, bueno, habrá unos algo más de 300 ingenieros, pero se invertirá todos los años alrededor de 60 millones de euros en I más D. Y es mucho dinero. Y eso significa que a eso también humanamente hay que darle de comer. Y hay que seguir innovando para ver qué es lo que viene en el tiempo, para que seamos capaces de que nuestros hijos, por lo menos, e hijas, vivan como nosotros vivimos, ¿no? Entonces, bueno, yo, pues agradecer sobre todo a las empresas, porque bueno, yo creo que sois los que dais calidad de vida a un pueblo como Beasain, a una comarca como el Goierri, y bueno, y animaros, veo aquí a la gente de Goieki, la agencia de desarrollo, que yo creo que está haciendo una labor muy importante en el engarce de esas empresas, en el engrase de las empresas, para ir fortaleciendo también a la empresa pequeña, que tenemos mucha empresa pequeña, que tenemos que dotarla de sabiduría para que den el nivel y las empresas grandes pues coman de eso también. Ba, mila esker eta segi holaxe. Mila esker, Aitor Aldasoro, mila esker. Eta, bueno, ekitaldi berezi honi jada amaitutzat emateko eta amaiera borobila emateko, orain Ainhoa Aizpururi emango diogu hitza, Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapena, landa ingurunea eta lurralde oreka diputatuari. Zure karguak oso izen luzea dauka, Ainhoa. Bai, luzea dauka, bai. Eskerrik asko eta ongi etorri, zurea da hitza. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi nizuen, etorri zeraten guztioi, eta batez ere, bueno, Beasaingo udalari, Aitor alkateari, eta nola ez, Ane, Garbiñe, Martin eta Mikeli, ez? Nik uste dut beraiek egin dutela ibilbidea askoz atseginagoa, eta mila esker. Gaurkoan, Maiderrek esan du, ez, zazpigarren atala, nik uste dut, bidai honei, Gipuzkoan eginak bidai honen zazpigarrengo parada, zazpigarrengo geltokia. Eta ni, gabiriarra izan da, goierritarra izan da, niretzako, berezie da, eta, sentsazio polita da azkeneko parada hau hemen Goierrin egitea. Zazpigarren parada, ze aurretik, Eibarren hasi genuen, Legazpi, Zumaia, Irun, Tolosa, Bergara eta gaurkoan Beasain, ez? Enpresa txiki, ertain, handiak ere baditugu, eta nik uste dut Gipuzkoan daukagun sare hori erakusten digula Gipuzkoan eginaken, ez? Enpresa familiar asko, enpresa txiki, ertain asko, eta nik uste dut Gipuzkoan daukagun hori Beasaingo adibide honekin, garbi adierazten dela Gipuzkoan eginaken, ez? Gipuzkoan eginakek bi helburu ditu, egitasmo honek bi helburu nagusi ditu. Alde batetik esango nuke, gure sustrai industrial hauetatik abiatuta, etorkizuneko erronka, desafio horiei, hausnarketa bat egitea, ez? Begirada bat egitea, Mikelek esan du ezin dugu lo hartu, ez? Aurrean erronka asko ditugu, 4.0, digitalizazioa, energia berriztagarriak, nik uste dut horiei gaurtik begira hasi behar degula eta erronka horiei aurre egiten hasi behar degula lehen bai lehen, ez? Eta bigarrengo helburua, eta nik uste dut helburu nagusiena dala, zenbat, bueno, nik uste dut hainbat eta hainbat gipuzkoarren lana eta ibilbidea balorean jartzea, ez? Rekonozimentu bat egitea eta balorean jartzea. Mikelek esan du, une zail askotan, krisialdietan, zuen enpresai aurre egin diozue, eta nik uste dut benetan eskertzekoa dala, ez? Egunero egiten duzuen esfortzu hori. Gipuzkoan, Goierrin batez ere, enpresa familiar asko daukagu. Badakizue nun ezagutu genituen Guerra Hermanos Mexikon ezagutu genuen, eta Hine Brasilen, Gipuzkoako Foru Aldunditik bisita egin genduenean, nazioarteko bidai batean, han ezagutu genituen. Eta nik uste dut, lehen esaten genuen bezala, ez, Goierritik kanpora mundura ateratzen zeanen, badau harrotasun berezi bat, ez, horrelako enpresak munduan ikustea. Eta hori da konpromiso handi bat dagoelako. Beraz, nik berriro ere eskerrak eman nahi dizuet, egunero azaltzen duzuen konpromiso horregatik, baina etorkizuna begira ere zuen apostu horietan egiten duzun konpromisogatik. Eta Gipuzkoan eginaken nik normalen beti saiatzen naiz, entzun eta ikastera etortzen naiz, ez? Nik uste dut haien testigantza horiek, esperientzia horiek, guk entzun da, azkenen guk ere, saiatu behar dugu hobetzen eta gure diru laguntza, gure gestioa, gure kontatuak egiterakoan, testigantza horiek kontutan hartzen, ez? Baina utzi didazue aprobetxatzen pixkat bi gauza azpimarratzeko, eta batez ere beraiei entzun da. Nik uste dut lehenengoa, garbi esan dutela beraiek ere, ez? Industria balioan jartzea. Industria da gure ekonomiaren bizkarrezurra eta ongizatea bermatzen duten enpresak gehien bat industrialak dira. Kalitatezko enplegu gehien ateratzen duena industria da. Eta nik uste dut hori ere baloren jarri behar dela. Eta batez ere Goierrin horren adibide garbia daukagu. Eta aurrera begira, ze esaten duzu, oraingo lehiakortasunak ez digu etorkizuneko lehiakortasun hori bermatzen. Eta nik uste dut egunero gure enpresak egiten dituzten apostu sendo horiek, berrikuntza, digitalizazioa, 4.0, aipatu die, nazioartekotze hori, nik uste dut hor apostu sendo horietan, gure erakundeek ere bide lagun izango gaituzuela. Eta bigarrena da, nik uste dut, azpimarratu daitekena, eta batez ere Goierrin ere adibide ona daukagulako elkarlana. Beti esaten dugu, eta Martinek aipatu du,. Gizartea oso azkar doa, velozidade handi batean dijo, eta kanpoko ekonomia horretan erronka eta, bueno, ez, desafio asko ditugu. Eta nik uste dut etorkizuneko desafio horiei aurre egiteko, elkarlana funtsezkoa dala. Goieki hemen daukagu, Goierri Valley aipatu da, Lemniskata ere hemen daukazue, Goierri eskola ere bai, nik uste dut elkarlanaren adibide egoki bat dala, ez? Teknologia daukagu, berrikuntza daukagu, enpresa familiarrak, pertsonak, sustraiak hemen, baino beti ere etorkizunera eta kanpora begira, ez? Baino erabakitzea, Garbiñek esan du, erabakitzea beti hemen. Eta erabakitze horretan garbi aipatu du, gizartearekin eta herriarekin konpromiso handi bat, ez? Eta nik uste dut hori ez degula, hori ezin degula galdu, ez? Uste dut Gipuzkoan enpresak, herriak, bailarak, azken finean danak egiten ditugula eta danan beharra daukagula, batez ere elkarlan hortan oinarrituta. Eta bukatzeko, Ane, zorionak, gidari bikaina izan zea, eta nik uste dut, gizarte bezala ere guke badaukagula erronka bat, zuekin gazteokin, ez? Etorkizuna zuena da, konpromiso bat, daukagu guk zuekin, eta zuek gurekin nik uste dut, esan dutela, ez? Hemendik urte batzutara zu izan zaitezke, holako enpresa baten gidari. Eta nik uste dut hori aprobetxatu beharrekoa dala, talentua gestionatu egin behar dugu, ez da nik uste dut, aktibo edo ez daukagu asko, beraz, ondo zaindu behar dugu, ondo gestionatu behar dugu, eta azken finean nik uste dut, danak egin behar dugula, lehen esan duguna, ez? Herriak, eskualdeak, azkenean bizitzeko leku erakargarri bat, lan egiteko leku erakargarri bat, eta azkenen ongizate hori industriarekin elkarlanean eta aurrera begira, elkarlan hori bultzatuz denon artean. Beraz, eskerrik asko danai elkarlan hori bultzateagatik, Goierrin batez ere adibide bat izateagatik, Gipuzkoan eginak saio honetan, Ester ez dut ikusten, Ester eta batez ere Joseba aritu dira, zazpi atal hauek burutzen, beraz, eskerrik asko zuei ere, eta nik uste jarraituko dugula egunen batean, eta berriro ere Goierri adibide bezala jarriko dugu. Mila esker danai. Eskerrik asko, Ainhoa, mila esker. Ezagutu ditugu protagonistak, entzun ditugu alkatearen hitzak, Ainhoaren hitzak ere bai, eta honenbestez bai, amaitzera goaz gaurko ekitaldia. Ainhoak esan du, nik ere hasieran esan dut, gaur dugula Gipuzkoan eginak bidaiaren azken parada momentuz, geldiunetxo bat egingo dugu. Eta, 7 herri eta eskualde ezagutu ditugu, bertako industriaren iraganean eta etorkizunean murgildu gara. Eta batez ere, industria hori bizirik mantentzen duten enpresak eta pertsonak oso oso gertutik ezagutzeko aukera eman digute solasaldi hauek eta oso esperientzia polita izan da, jendearekin aurrez aurre hitz egitea eta zuzen zuzenean. Belaunaldi gazteen gogo eta indarraren oroitzapen horri eutsiz, gaurko ekitaldi hau amaitutzat emango dugu. Eskerrik asko denoi etortzeagatik, protagonistei parte hartzeagatik, alkateari, diputatu andereari. Eta, gusto baduzue, geratu zaitezte gurekin, mokadutxo bat, jateko, edari batzuk edateko aukera izango da. Eta, hoxe, mila esker, laster arte. Mila esker.